Bueno, egunon. Orduan, gaurko saioan daukagu Iban Saldua. Iban Saldua, Donostiarra da, Donostian jaioa, ni baino gaztetxoagoa, baina ja badauka adina goien nagusin ibiltzeko. Eta ofizioz, lanbidez eta soldataz historiako irakaslea da. Gasteizko EHUko Letren Fakultatean historiako irakaslea, baina gaztetatik hasi zen, esango nuke ordena honetan, irakurtzen, musika entzuten eta idazten. Eta orain atzo begiratu nuen Wikipedian zelan aurkezten duten, eta Wikipedian dio idazlea dela. Eta hala da. Hainbat liburu idatzi ditu. Uste dut berari gustatzen zaiola esatea ipuinen idazlea dela, eta hainbat ipuin liburu idatzi ditu, baina gero egia da, eleberriren bat ere idatzi duela, gaztetan ibili zen halako emanaldi bat egiten poesiaren kontra eta hala batera zaio bertsolaria. Orduan idazlea da, ez dut esan idazten duela eta idatzi dut argitaratu du bai euskeraz eta bai gaztelaniaz. Eta idazle izateaz gain eta gaur nolabait horrekin lotzen da hemen izatea, eta horregatik hasi naiz esanez irakurlea ere badela, literatur kritika ere egiten du. Hainbat komunikabideetan esango dut eman du bere iritzia azken urteetan, erregularra izan da azken urteetan, adibidez Berriako zutabe batean, edo irratian, Euskadi Irratiko Faktorian musikarekin loturiko beste tartetxo bat, baita Hortzadar, asterokoa da, ezta? Hortzadar astekarian, eta, igual gutxiago ezagutzen da, baina momentu desberdinetan idatzi izan du baita blogetan ere. Garai batean, berak ez bera bakarrik, beste batzuekin Bolgako batelariak uste dut esanguratsua izan zala, eta orain bere blog personala, zelan da, Ondarrak eta? Oharrak eta Ondarrak. Oharrak eta Ondarrak bilatzen baduzue Googleen, Oharrak eta Ondarrak Iban Saldua, hor ateratzen ditu askotan, edo Euskadi Irratian, edo Ostadarren, edo Berrian ateratoko hoiek bere hartan, edo batzutan berzio luzeagoa. Oharrak eta Ondarrak. Iban Saldua, eta aterako zaizue. Idazle den aldetik asko idatzi du, asko argitaratu du, sari batzuk ere izan ditu, Euskadi saria modalidade bat baino gehiagotan irabazi du, 3 aldiz. 3 aldiz irabazi du Euskadi saria, hori bada zerbait. Eta literatur sortze lanaz gain, badu baita sailtxo bat, ez ditute izenburuak esango, literaturari buruzko gogoetarekin. Eta horietako bat da gaur aurkeztuko duena, euskal literaturaren mitoak apurtzen, eta hori, humorearekin edo aurkeztua, hori izan da eskatu dioguna gaur hemen aurkezteko. Eskerrik asko orduan, Iban, eta hori, ordu bete inguru, 11:30 bagoaz.
Bale, bai. Bueno, egunon, eskerrik asko Gidora aurkezpenagatik eta gonbidapenagatik eta eskerrik asko zuei etortzeagatik. Bueno, orduan, zero asko pasatu egin naiz materialarekin eta agian moztu inbarko dut, baina printzipioz hori, euskal literaturaren mitoi buruz hitz egingo dut eta saiatuko naiz mito horiek hain zuzen ere birrintzen. Bueno, mintzaldi honetan hori, 6 mitotaz hitz egingo dut, saiatuko naiz, agian bostera murriztuko dut, bat, euskal literatura guztia kaka bada, mito bada, saiatuko naizena birrintzen, euskal literatura guztia edo gehienak kalidade izugarri honekoa da, ze mito hori ere bada bilortik, bestetik gauza, hots euskal gatazka izango da euskal literaturaren salbazioa, beste mito ikaragarri bat. Ez dago Eider Rodríguez Irribarretxu agertzen den argazki bat ere munduan, hori da beste mito bat ere hortik dabiltzana bueltaka. Euskal idazleen bizitzak ikaragarri interesgarriak eta pasionanteak dira, hori ere saiatuko naiz birrintzen. Eta azkenik euskal literaturan liburu gehiegi argitaratzen da. Badauzkat beste batzuk, baina gaurko 6 hauek aukeratu ditut. Bueno, azkaitezen lehenengoarekin, euskal literatura guztia kaka bada. Edo kerragoa dena, kalidade estandar bajuagoko produktu bat oroar hortik dabiltzanak baino. Ez dakit zuek irakurleak zareten, eta gehiago irakurtzen zuen gaztelaniaz edo euskeraz edo beste hizkuntzetan, baina bueno, hortik dabilen zurrumurru bat izaten da, nik irakurle klubak eta damatza dana askotan entzuten dudan. Hori, zenba jende, ez duena, hori askotan gertatzen, ni batez ere irakurle klubaren hasieran etorri zitzaidan jendea, euskeraz irakurtzeak, esatez zidan, bueno, Juanik, etortzen nahi zuzenen ere burua behartzeko euskeraz irakurtzeko, zeren ez daukat ohiturarik euskeraz irakurtzen, naiz eta gaztelaniaz oso irakurzalea izan, ez? Bueno, noiz egiten gera irakurzale ni behintzat, eta, bueno, Gidorrek lehengoan aipatu egin du, ez? Bueno, ez nolait, zaletasun hori beranduago ere sortu daiteke, noski, baina batez ere nera bezaroan sortzen den zerbait da. Hor, harrapatzen ez bazaituzte, zailagoa da izaten da gero, bihurtzea ez irakurtzale. Eta nik susmatzen dut, mito hori, euskal literatura, euskerazko literatura, hain zuzen ere, txarta tartzea oroar, daukala zerikusia hezkuntza sisteman, gure seme-alabei txikitatik, ematen zaien hezkuntzarekin eta ireiten zaien ideia horiekin. Konturatu naizelako, eta hau konturatu nintzen batez ere gure alabak institutuan zeudenean, irakurgaien artean asimetria oso handia dagoela, ez? Adibidez, hauek dira Gasteizko, duela urte batzutako Gasteizko batxilergoko bigarren kursoko ikastetxe kontzertatu batean agindutako irakurketak, ez? Gaztelaniaz, eta hori zen aukeratzeko, Salingerren Guardián del Centeno, hau da, literatura universalaren klasikoetako bat, eta bestetik Bukowskiren, literatura zikin hori egiten zuen hain zuzen ere, La senda del perdedor, ez? Eta euskeraz zer ematen zieten, Alberto Ladron Aranaren Arotzaren eskuak, bale, ezin dena konsideratu, abenturazko novela bat, thriller bat, edo izango litzatekena, baina ezin dena konsideratu nolabait goi-mailako literatura, hain zuzen ere, ez? Agian entretenitua da, baina, alde horretatik, iruditzen zaiz, disimetria handia dagoela, ez? Eta DBH-ko laugarren kursoko institutu publiko batean, hau zen gure alabena, gaztelaniaz aukeratzeko ematen zitzaien Jack Londonen El vagabundo de las estrellas, abenturazko, baina novela klasiko bat, kanonean sartuta egongo litzatekena, edo Ernesto Sabatoren El túnel, iruditzen zaidana, liburu zail horietako bat, alegia erderazko literaturan, ez? Eta euskeraz zer, eta Jon Arretxeren 612 euro. Poliziako bat, esaldi motzak, graziosoa, gure literaturaren torrente izango litzatekena azken finean. Orduan, alde horretatik iruditzen zait, ari gerala, hau duela urte batzuk,
egin nuen zundaketa bat izan zen, eta bada espada aurten ikusteko, igual gauzak aldatu egin dira, ez? Nire hitzaldi hauek duela urte batzuk ematen dituenean, ja ikasi dute eta hasi dira goi mailako literatura egintzen ere euskeraz. Ba, bueno, institutu berdinean galdetu dut, eta hau izan da emaitza. Gaztelaniaz jartzen diete laugarren DBH-en. Fernando Gómezen, las bicicletas son para el verano, fin, antzerki lan bat, hori, helduentzako, antzerki lan bat, hain zuzen ere, Gerra Zibilaren inguruko kontuekin. Gabriel García Márquezen Crónica de una muerte anunciada, fin, osea, nik hau hori, irakurriko nuen, 18 urterekin, eta euskera zer, eta Jon Anduezaren Parabellum, a ber, etiketan begiratzen duzu eta ze jartzen du, 12 urtetik gorakoentzat dela, eta neurri batean da, en fin, Gerra Zibil osteko gure Babiloniaren eta Patriaren arteko hacendadoko gurutzateketa bat izango litzateke. Honaiz irakurtzen eta, en fin, B mailako literatura izango litzateke. Orduan, zei dei atera dezake 14-15 urteko ikasle batek, hori disimetria honetatik, gaztelaniaz eskura duen literaturaren eta euskeraz dagoenaren, bide dagoenaren, aurkezten zaionaren artean, ez? Hori kontutan hartuta, agian, itzulpenak ere erabiltzen ez dugula zertan euskal idazleen lanak jarri euskeraz irakurtzeko, sekulako itzulpenak daudelako jadanik, eta Jack London esate baterako, badago euskeraz ere, ez? Bai, badakit, diglosiaren kontu guztia ongo litzateke hor, eta, en fin, gure ikasle askok dauzkaten zailtasunak euskeraz irakurtzeko, eta bar, baina ala ere, eta hortik ondorio estatzen diren gauza batzuk ez dira harritzekoak, ez adibidez. Duela urte batzutako artikulu bat futbolarien, errealeko futbolarien inguruan, orduko futbolarien inguruan, Jon Guridi, eta galdetzen diote, fin, eta galdetik eta horietako baten politikari ere batzutan egiten zaiena. Zein da irakurri duzun azken liburua? Ez dakit, eskolan irakurriko nuen azkenekoa, naiz irakurtzalea, eta bere lagunari egiten diote galdera berdina, eta efektibamente emaitza berdina da. Hau da, batzutan irakurtzen den gauza bakarra da, eta ematen dugun irudia euskal literaturarena, en fin, alako jendearentzat bakarrik literaturarekin daukaten ukipena dena institutuan edo ikastolan, hause izango litzateke, ez? Eta bale, esango diazue, futbolaria dira, ez gara preokupatu behar gehiegi, ez? Baina begira, hau da kultura eta hizkuntza politikako sailburu Ibonen Etxeak orain dela gutxi egin dioten elkarrizketa batean, bakizu Gernikarekin eta dabilen kontu guztionekin begira zer esaten duen. En fin, galdetzen diotea libururen bat gomendatu nahi duen, eta bueno, berak gomendatzen du euskerazko bat, behintzat, aleluya, Unai Elorriagarena, baina bueno, voy a recomendar un euskera porque quiero ayudar a que se lea literatura en ese idioma también, baina gero, eta Francesco Pascualeren bosgarren Ariema, Unai Elorriagarena, Premio Euskadi, en fin, hain zuzen ere hori enteratuko zen segurazko Premio Euskadi izan zela, ez? No lo he leído todavía, pero lo tengo pendiente, pero lo voy a recomendar. Hau da, daukagu, kultura sailburu bat gomendatzen dituenak irakurtzen ez dituen liburuak. Nora goaz honekin, ez? Osea, nik ordea, sinetxi nahiko nuke, en fin, euskal literaturak alakoak baino eredu hobeak eskaini ditzazkela, eta, en fin, azken finean pensatzen dudalako oroar, ez dela horren txarra, ez? Bueno, falta da ere irakasleek sinistea eta kultura sailburuek behintzat, ez? Agian falta zaiena da, hain zuzen ere euskeraz irakurtzea da, salako deklarazio batzuk dira, bueno, ez da hori bakarrik, osea, en fin, gero deskribatzen du zer ulertu duen, en fin, porque me gusta mucho cómo escribe, porque cuenta una historia de un antepasado suyo, que un autor que siempre ha escrito ficción se haya ocupado de un antepasado suyo que vino de Italia me ha generado mucha curiosidad. Eta hemen nabaritzen da ez duela liburu irakurri, zera bat fikziozkoa da, bai, berak hartzen du, bere, en fin, arbaso baten historiaren santzu batzu, baina gero egiten du sekolako inventada bat, oso ondo bide batez, baina, bueno, en fin, gauza hauek, ni gauza hauekin amorratu egiten, naiz ikusten den bezala. Bueno, agian falta dena da, hori, irakurtzeko ona den esaten dien norbait, alegia, eta badaude, halako tresnak, adibidez duela gutxi nafarrek, batzuetan ematen duela euskararen inguruan eta ez ere egiten ez dutela, baina hango hezkuntza
sarean egin zuten eskolako literatur kanona egitasmoa, hau ere bilatu dezakezue interneten, eta hor egiten dute hain zuzen ere kriterio hobearekin, eta sailkatu eta adinka, irakurketa honen kanon bat eskaini hezkuntzako langileei, ez dakitze puntutaraino erabili den, baina tresnak egon badaude. Bueno, guazen bigarren mitora. Euskal literatura guztia, edo gehiena, kalidade izugarri honeko da, zere justo kontrako bidea ere, hortik ere dabilen beste mito bada. Nik ikusten dezuen bezala naiz oso aristoteliko, media res eta bar. Bueno, iruditzen zait batzutan, justo beste muturrera joten gara euskal literatura juzkatzeko orduan, hain zuzen ere, aurre egiteko, kontrarrestatzeko, hori, beste mito hori, guztia txarra dela, euskal literaturan. Batzui entzun da izan ere, ematen du letren urrezko aro bat bizitzen ari garela. Eta, bueno, zenbait adibide, beste remediorik izango espagenu bezala, urrezko aro batean bizitzea baino. Adibidez, duela urte batzutako deklarazio hauek. Kultura txikiek, tartean gurea, daukagun tragedia da ezin garela ekibokatu. Hau da, ezin diogula gure buruari permititu liburu txarrik idaztea, ez publikatzea, ez itzultzea. Eta horrek jartzen dizu autoexigentzia maila bat inhumanoa. Norbaitek, nork esango zuen hau? Erdian dagoena da, gaina beti oso pose onak egiten dituenak argazkietan, Arkaitzkano alegia, izan zen hau, izan zuena. Zeinarekin ez nago bereziki ados. Egia da, tarteka hori euskal literaturaren osasun ezin hobearen inguruko autoanimo mezuak zabaltzen direla gure artean hau bezalakoa, ez? Nik zer dakit. Oain dela gutxi irtzen hortzi esate baterako, hortzik esatezun, kultura autoktona, euskal literatura, kantuak eta eskusentzunezko sorkuntzak, bertsolaritza, por supuesto, gaur egun urrezko aroa bizitzen ari da. Edo nik zer dakit, hain epaltzak, duela pixka lehenago, inoiz egin den literaturarik onena, ugariena, zabalena eta anitzena egiten ari gara. Inoiz baino idazle, bitartekari eta irakurle gehiago ditu eta lehen aldiz historian kanpora ateratzen hasia da euskal literatura. Bigarren parte hori egia da, nez eta batzutan ezaidan iruditzen ateratzen dena denik onena, baina hori beste kontu bat. Urreta Bizkaiak. Harritu egin nau euskal literaturaren mundua zein gorpuztuta dagoen ikustuak, zein entolatua, zein egituratua, guasi ginenean ez zegoen ezer. Nik euskal literatura oso une honean ikusten dut. Urrezko, berriz ere. Urrezko aro batean ez behar bada, baina gutxienez hilarrezko aro batean. Agian konparazio historikoak egiten bai egia da hobeto gaudela, hori ez detukatuko. Edo Gorka Arrese, Susako editore hoia, gure literatura osoa itoa egon da. 1975 aurrera hasi zen bizkortzen eta ordutik 5 urtetik 5 urtera, zelako exaktitudearekin, izugarriak izan dira jauziak, ez bakarrik teknologian, ez bakarrik lanean, baita sorkuntza moduetan eta ideietan ere. Nire ustez azken 15 urtea gure historia osoko jasoenak ederrenak izan dira kulturalki. Gora eta gora falta da hemen, nola baite hori, banda sonora bezala, egin zioten. Eta are gehiago gehitzen zuen elkarrizketa horretan, gehiago zena publi reportaje elkarrizketa baino. Datorren 5, 15 urtetan inoizko aurrerapena handienak gertatuko direla uste dut orain alegia, gaude horretan. Baina inkluso alderdi negatiboren bat ateratzen denean, hori beti azpimarratzen da, euskal literaturaren une honenean gaudela. Begira, adibidez, 111 Akademia extintuaren Jon Unanuek, duela gutxi, 25 azaroan zioena. Irakurle klubei buruz ari zela. Irakurle klubak euskal irakurlearen baratzak dira. Eta mima ondei zaindu behar ditugu. Izan ere, irakurleria amaitzen ari da, gauza negatiboa. Hor gertatuko zaigun kontraesan ikaragarria da inoiz izan dugun literatura honena eta operarena daukagula, baina irakurleen masa kritikorik ez. Baina onartzen dut niri gehien impresionatu ninduena kanonena izan zen. Horrek jartzen dizu autoexigentzia maila bat inhumanoa. Orduan, euskal idazleok behartuta gaude sekulako kalidadeko lanak egitera.
Eta, karo, egia da, neurri batean hau zeren ondorio izango litzateke, gure kritikaren ondorio, ez? Ze kritikari begiratuta ematen du egia dela hori, ez? Ateratzen diren liburu gehienak, konsultatzen baldin badezue armiarma.comen dauden, en fin, euskal egunkarietan agertzen diren kritika gehienak, oso gutxitan aurkituko duzue zera bat, kritika bat txarra dena, eta gutxienez interesgarriak diren liburuak agertzen dira. Naiz eta niretzako interesgarri hitza askotan erabiltzen da, zuzen ere txarra dela esateko, baina, bueno, en fin. Neri kritika hauek gogorazten didate pixka bat, lehen Gidorrek aipatu du, ez musika nola gustatzen zaidan, eta ni komunean izaten dut hori, aldizkari bat Mondo Sonoro, garai batean neukan Rock Deluxe, gaur egun daukat Mondo Sonora, hilero banatzen dena Debalde, eta hor kritika zera, ez diskoen kritikak agertzen dira, eta da, bueno, hau da aldizkaria, eta, bueno, begiratzen baldin badazue, en fin, hemen baloratu egiten dituzte puntuka, ez? 0tik 10era, eta praktikamente disko gehienek daukate 7, 8 hori inguruan. 10 jartzen diete klasikoen reedizioi, nik zadek, Neil Youngen edo Beatlesen disko bat berrargitaratzen dutenean, baina beste guztia dira 7ak eta 8. Eta nik ez du sinisten, argitaratzen diren disko guztiak 7 edo 8ko nota izan dezaketenik. Eta euskal kritikak neurri batean hori egiten du, notak jarriko balituzte, seguru asko 7ak eta 8ak izango ziren notariko ugarienak. Auskalo, igual behartuko bagenituz kritikoak notak jartzeko, hasiko liratek aldaten gauzak, ez dakit. Kontua da, nik ere esaten dudan bezala literatura guztia, euskal literatura guztia, ez dela txarra, ez dudala uste euskal literatura guztia horren ona denik, eta ez dut uste produkzio guztia 8aren eta 7aren artean mugitzen denik beti. Hau da, nik behintzat ez nuke esango kanok bezala autoexigentzia horren zama dugunik. Batzuek ez dut uste daukatenik behintzat. Eta alde horretatik, pentsatzen dut kritika zorrotz baten falta egon daitekela, hori, ez kriterio edo, en fin, alea eta lastoa eta ez hainbeste ez banatzearen edo aldeak eta aurkitzeko gogo falta horren artean. Eta izan ere, egin dira ikerketak, euskal kritika oso onbera dela gaur egun frogatuta dago. Ibone Gainak egin zuen halako ikerketa bat historikoa, hartuta kritikak 70ko hamarkadatik eta gaur egunera arte, eta aurkitu egin zuena izan zen 80ko hamarkadan egiten zen kritika askoz ere gogorragoa izaten zela, kaineroagoa izaten zela, eta ondoren, etorri indena azkeneko urte hauetan, neutroagoa, ez horren baloratiboa alegia eta gehiago deskriptiboa arazoetan esartzeko alegia. Eta orduan kritikak galdu egin du alde horretatik funtzio hierarkizatzaile hori, eta bueno, horretaz pentsatzeko orduan hipotesi batzuk egin daitezke, ez? Ibone Gainak botatzen ditu batzuk, ez? Badaude kausa orokorrak, ez bakarrik euskal literaturan, baizik eta mundu guztian gertatzen direnak. En fin, Babelia eta begiratzen baldin baduzue, eta konparatzen baldin baduzue duela 40 urteko kritikekin ere, kritika nolabait txarrak edo negatiboak ere asko murriztu egin dira, ez? Eta alde horretatik, hori, batzuek botatzen diote honen kulpa, postmodernidadaren zabalkuntzari, borratu indirela goi literaturaren eta konsumoko literaturaren arteko mugak, eta abar. Eta gero badaude nik uste dut euskal literaturari dagozkion kausa espezifikoagoak. Gurea literatura txikia da, erasotua, kanpotik sekulako erasoak datozkigu, zaindu egin behar dugu, orduan ezin dugu gure artean mokoka aritu, garen gutxiak izan da, eta abar, ez. Bai, segura asko hortik ere badago. Naiz eta nik susmatzen dudan, honekin lotuta baldin badago ere, kritika zorrotzen eskasiaren kausa nagusia beste badela, ez. Eta da, edozein unetan, egin dezakela topo kritikariak eta idazleak Euskal Herriko kaleska ilunen batean,
eta, bueno, idazleak arma gisa erabil dezakeen edozein objektu sendo eskura eukita alegia. Hau da, en fin, azkenean beti aurkitzen zerala kritikariarekin, edo aurkitzen duzula kritikatu duzun idazlearekin, eta ez da oso erosoa izaten, alegia. Edo nola ere, bi jarrera hauek, euskal literatur guztia txarra da, euskal literatur guztia ona da, onegia. Nik uste dut baduela zer ikusirik gure literatura anormaltzat hartzeko ohiturarekin. Nire iritzian ordea geroz eta normalagoa denean, bai onerako, geroz eta homologatuagoa dagoela, geroz eta nazioartekotze hori, epaltzak aipatzen zuena, horren lekuko izango litzateke, onerako, baina baita txarrerako ere. Eta iruditzen zait, alfabetatze maila batetik aurrera, idazletzari dagokionez behintzat, talentua, eta talentu eza, ze hortik ere badago idazleen artean, gizarte guztietan antzera banatuta dagoela, ez? Alde horretatik, horrek narama ondorioztatzera, gure maixulanen kopurua urtero produzitu dezakegun maixulanen kopurua ezin daitekela, batzuk pentsatzen duten bezain handia izan. Eta jakina daukagula ekibokatzeko eskubidea, Arkaitzkanok esaten zuenaren kontra, zer da, bestela literatura ekibokatzeko artea, ez baldin bada. Ondo goaz, gulertzen da eta jarraitzen da, ez? Tontakeria. Bale. Hirugarren mitoa. Gauza izango da euskal literaturaren salbazioa. Gauza edo, hori da gure kuadrillan deitzen genion bezala euskal gatazka delakoari, ez? Esan dezagon, 60ko hamarkadatik eta desagertu zen arte, gure artean gertatu ziren gatazkei edo, gure travels delakoei, ez? Eta, euskal gatazka eta literaturen arteko lotura horretan, hori, gauza deitzen genion gure kuadrilan, gero konturatu nintzen, Jokin Muñozek ere bere kuadrilan ere deitzen ziola gauza bera, la cosa, la cosa baska, alegia, ez. Eta garai batean, jende xalo batek, eta nik tartean, pentsatzen genuen gure gatazka hori, gure gatazka ditxoskozkoa izan zitekela gure literaturaren nazioarteko sormarka, nola baita esateko hau da. Nik zer dakit, hori, Kolombiako literaturarako garai batean izan zitekeen bezala, hori, hori García Márquezek egiten zuen bezala, plantazioen esplotazioa, eta, konpainia bananeroak, eta gero terrorismoa, eta halako kontuak bihurtzen direnez nolabait, gure literaturaren barne produktu ordinaren esportazioko produktu nagusia, gurean gatazka izango zela hori, ez. Izan ere, Ramon Saiz Vitoriaren 100 metroko klasikotik aurrera, 76an argitaratu gintzena, baina dakizuen bezala berez 73an idatzi gintzena, eta batez ere 80ko hamarkadatik gaiarekin lotutako lan gogoangarriak argitaratzen joan ziren, eta, zerrenda oso luzea da. Nik ekarri dizuet hemen, pixka bat errepasatzeko niretzat, gai hau, gaina in situ eta zuzenean tratatu egin dituzten niretzako lanik onenak, Hernández Abituaren Etorriko haiz nirekin adibidez, edo Inguru Epaltzaren Uruerrak, edo noski, atxak behin obakoakekin arrakasta izan ondoren gizona bere bakar da, hurrengo alegina eta egin zuen hain zuzen ere, gauzaren, gatazkaren inguruan, edo Ramon Saiz Vitoriaren 11 pauso, seguru asko alde horretatik idatzi den nobelarik onena edo onenetariko bat, edo Jose Luis Otamendiren Neuri kontuak ipuin liburua, Arantxa Horreta Bizkaia lehen aipatu dugunaren Kuaderno gorria, aktivista hori joaten dena berea, umearen bila, atzerrira, Angel Lertxundiren Zorion perfektua, atentatu baten testigoaren ingurukoa,
Xabier Montoiaren askotan ahaztu egiten da, Xabier Montoiaren ekarpena alderdi honetan, denboraren izerdia bezalako lanekin, eta gehiago niri asko gustatzen zaizkidanak. Niretzako gatazkaren inguruko ipuin libururik onena, Jokin Muñozen Bizialo, edo Juanjo Lasagarren Ezinezko maletak, en fin, hemen etari buruzkoa, baina baita armairutik ateratzeari buruzkoa izango litzatekena, edo berriro ere, eta honek ere Euskadi Saria irabazi zuen, Jokin Muñozen novela, Antzararen bidea, Arkaitz Kanoren Twist, evidenteki, en fin, Lasata Zabalaren inguruko hori, Ramon Saiz Arbitoraren Martuten, ez da gai bakarra gatazka hemen, oso novela totala delako, baina niretzako ardaztu egiten duen gai nagusienetako bada, berriro ere Montoiaren azken afaria, Lander Garroren Gerra Txikia, Garrorekin nik oso, en fin, harreman gatazkatsua daukat, eta politikoki oso urrun gaude, baina onartu behar dut, novela onak idazten dituena. Edo Unai Lorriaga, luzaroan gauzari buruz zuena idatzi, baina, en fin, bere itzulera egin zuenean literaturara, iazko ezurraken beste gatazka batzuekin batera gure alandu egiten zuena, Uxu Alberdiren Janis Joplin, ez da gai bakarra berriro hemen, baina gai nagusienetako bada, eta gaina modu desberdin batean tratatu egiten duena, berriro ere Xabier Montoiaren Hitzontziak, edo Lander Garroren berriro ere Faith, nahiko novela ona iruditzen zait gatazkaren azken fasei buruzkoa, edo Peio Lizarranderen azkenekoa oraingoz, Lanbroa ere, non orain arte tratatu ez duen gai bat, baina sartu egin du, eta oso modu iradokitzailean eretzako. Hau da nire zerrenda personala noski, baina demostratzen duena asko idatzi dela gaiari buruz, batzuek esaten dutenaren kontra, eta hori noski ipuin liburuetan sartu gabe, zeren ipuin liburuetan, Otamendirena aipatu dut, ipuin gehienek daukatelako edo Jokin Muñozena hor ipuin gehienek daukatelako lotura gatazkarekin, baina beste batzutan, en fin, gai solte bat da, eta hor badaude antologia batzuk, Aginetako Mina bezala, atera zen Atxalapartan, edo hau ingelesez eta gaztelaniaz atera dintzen, Mikel Ayerbek atera zuen Our Wars, gure Nuestras Guerras gaztelaniaz, eta hor da antologia bat, non ipuin guztiak diren, egile desberdinetakoak, gatazkaren ingurukoak, ez? Baina, lehen epaltzak esaten zuen, en fin, euskal literatura garaikidearen oraingo ezaugarrietako bat da, duela 30 urte ez bezala internazionalizatzen ari dela, geroz eta gehiago, da gure produktuak ez bakarrik itzuli egiten ditu kanpotik literatura universaleko gauza, eta guk ere, esportatu egiten dugu gure produktuaren zati bat, eta arrakasta gehien izan duten gure liburuak ez dira, Jokin Muñozek pentsatzen zuen bezala eta aldarrikatzen zuen bezala, ez gatazkarekin zerikusia daukatenak. Zerk izan du arrakasta gure, en fin, barne produktu gordin literario esportatuan. En fin, neokostumbrismo, gero gutxiago edo gehiago folkloriko moduko batekin lotuta egongo liratekenak, novela literarioak, en fin, familia edo harremanen gaien ingurukoak, gure koelismo batzuk, en fin, gure realismo magikoak, eta sorpresiboki, baina sekulako arrakastarekin, immigrazioaren ingurukoak, alegia. Pentsazazue Obabakoaken, pentsazazue Unai Elorriaren lehenengo nobeletan, justo amaierako hau ez da hizkuntza askotara itzuli ordea, edo Kirmen Oriberen Bilbao, New York, Bilbao, non gatazka ez da agertzen apenas, edo Carmele Jaioren Amaren eskuak bezalakoak, pelikula eta guzti eta izan zuena, edo esaten izuen, adibidez, Aita Santua aurrekoak, gomendatzera iritsi zen, eta hainbat hizkuntzetara itzuli egin den minan, alegia, soliburu ona eta onkigarria, bide batez esan da. Izan ere, Euskal Gatazkak galdu egin du protagonismoa mundu mailan. Dagoenarekin munduan, beste terrorismo potologo batzuk, eta geroz eta gehiago, beste gerra askoz ere gogorrago eta suntxigarriago batzuk daudela, gurea geratu da geroz eta baztertuagoa, ez?
ondarreko paradoja ahaztu gabe, agian azkenean gauza Euskal Gatazka ez dela Euskal literaturaren sormarkaren zutabe nagusia izango nazioartean, ez? Gure, en fin, baizik eta gaztelaniazko Euskal literaturaren alegia. Eta hor patria fenomenoa sartuko litzateke. En fin, sekulako impactoa izan duena, eta azkenean, hori, euskeraz badara magu askoz ere denbora gehiago eta niretzako askoz ere hobeto idazten kontu ni buruz, baina azkenean, katua uretara eraman duena izan da gaztelaniaz idatzi den lan bat. Interpretazio pesimista honena zein da, ez? Orain arte gurean idatzi dena, geratuko da, baztertuta, literatura universalean, patriak ara bidalita, eta etorkizunean idazten dena onerako eta txarrerako eta ikusten ari gera. Baina hau beste hitzaldi bat izango litzateke, patriaren nolabait abaroan idatziko da, horren alde, horren kontra nolabait esateko. Dena dela hori, pensatzen dut agian ez degula horren pesimistak izan behar kontutan hartuta, hori, telesail bat egin dutela horren inguruan, eta nik daukadan esperantzan eri liburu azitze dalako gehiagik gustatu. Telesailek nola jan egiten dituzten arrakastatxoak baldin badira jatorrizko liburuen fama. Eta pentsa zazue, agian gogoratuko zeate, Raíces, ikusten zen telesail hori, nor gogoratzen da hori novela batetik zetorrela, Alex Haleyren novela batetik. Edo Poldark telesailaz gogoratzen gara, baina inorez gogoratzen Winston Grahamen novela serie horretaz, edo House of Cards telesailaz hitz egiten dagoenean, inore ere ez da gogoratzen atzean beste novela trilogia bat egon zela, edo, en fin, El cuento de la criada ez Margaret Atwooden novela ere, telesailak ere neurri batean jan egin duelako, orduan, bueno, izan dezakegu esperantza hori ez. Baina, bueno, baina batez ere nik daukat esperantza hori, patriaren fenomenoa momentu batean ahituko dela ikusi nuenean eukizuen kritika positibo, atera zenean onena dela hau. Ah, que te estabas comiendo lomo, cuando no hay lomo de todo como, ¿no? Escucha, por cierto, sí, déjame, me estoy leyendo un libro que... Ay, ¿cuál? Dime, que el de Patria me encantó. ¿Te gustó? Buah. Bueno, pues me está encantando el de David Trueba, el último, que se llama Tierra de Campos, precisamente. Tierra de Campos, Tierra vale. de Campos, me está gustando. Es que a mí David Trueba me gusta muchísimo. A mí también, yo no. Bueno, pues tiene una novela, David Trueba, que me encanta, que si no os la habéis leído, Saber Perder se llama. ¿Saber perder? Léetela. Vale, esa me la voy a comprar, vale. Léete primero esta, Vale. Saber Perder. Es Vale, tan Saber bonita perder. la Vale, novela. la voy a comprar, sí. ¿De verdad? La de Patria, te lo digo. Y mira lo que me pasó en Tenerife. Yo ya me había leído el libro y estoy en la piscina aquí en Semana Santa y veo a un hombre con el libro de Patria y yo, de verdad, y me acerqué a él. Y digo, le va a encantar el libro. Dice, me está gustando. Dice, ¿quién te dijo a ti que lo compraras? Digo, el final es apoteósico. Y digo, Jorge Javier Vázquez. Dice, pues de verdad que me está encantando el libro y de verdad lo tengo que decir, yo leo, aunque parezca que no y la gente diga que no, yo leo. Y de verdad, con ese libro, Jorge, yo nunca he llorado con un libro. Yo lloré con ese libro. Y con ese libro lloré. Y aprendí muchísimo. Son dos historias que se te ponen la piel de gallina y es España. Ese libro es España. Pues sí. Por cierto, que me está diciendo Valdeperas, sí, recomienda también 4 amigos de David Trueba, también recomendado. Todos los libros de David Trueba son buenísimos. Yo me voy a comprar El mensaje de Patiño. Ay, me encanta el de Karma. Mañana cuando venga. El de Karma me lo estoy leyendo. Vámonos, vámonos con... Bueno, ni honekin ja lasaituen nintzen. Zera, Belen Estebanek Patria gomendatzen baldin badu, eta gaina suhartasun horrekin, con este libro lloré de verdad y aprendí, son dos historias, te ponen la piel de gallina, es España, es que esto es España. Bueno, en fin. Bueno, hori. Baina, bueno, bromak alde batera utzita, klip hau jarri nahi nuen, eske oso nada. Neri amorragarriena iruditzen zaidan, eta lehen zerrenda hori bota dizudana, ez dut kasualidadez bota, da, nola Aranburuk berak ez dion balore handegirik ematen Patria aurretik kontuari buruz idatzi denari, ez? Behintzat, sari guztiak irabazten hasi zen arte, eta orduan hasi zen
aipatzen, baina batez ere gaztelaniaz idatzen ziren gauzak, berak ezin du euskeraz irakurri, ez? Eta naiz eta itzulpenak dauden, aipatu ditudan liburu horietako askorenak, ez? Baina, bueno, bestalde agian ez da harritzekoa euskerazko letretan gaiak izan duen arrakasta eskaz hau ikusita barrutik ere nola torpedeatzen den, nola torpedeatzen duten batzuek, ez? Begira, hau da, Joseba Zerrenindiak egin zuen, hori, ez, Alfonso Etxegariren La Guerra del 58 gaztelanazko liburu bat egin zion sarreran, ez, eta, orduan, jakina literatura egitea oinarrian asmatzea dela, ez? Asmatzea, fikzionatzea, ez? Baina egia asmatzea, gezurra asmatzen autoatsegina bilatzea errezago dela, albo batera utzi zalegia. Autokonplazentzia eta faltsukeria ugariak izan dira gaiaren inguruko literaturan. Irudipena daukat Jose Ameduren Kalbiba, esaterako, egiatiagoa dela tamalez Fernando Aranburuk Patrian proposatzen duen errealitatearen faltsutze sistematikoa baino. Eta berehala ulertzen da simpleki egia dela Jon Arretxek Intxaurrondo La sombra del Nogalen kontatzen duena, bere torturak Intxaurrondon, komunikabideek eta tertulia politiko-literarioek batere kontuan hartu ez dituen liburu bat, depende, ezkerreko alderdi batzuetan bai hartu zen kontutan, baina egiazkoa entxegu literatura eta literatura suarki fikziozko asko baino. Zein oinarritzen baita norberak esango ez lukeena besteen ahotan jartzean. Da niri hau, ni pixka mine hartu nuen honekin, iruditzen zait pixka trampa egitea, ez? Zeren eta, hau da, nolabait jartzen du Jose Ameduren memoria liburu bat, Kalbiba, azken finean, fikziozko literatura askoren gainean, ez? Eta hori, en fin, hain zuzen ere fikzioak idatzi izan dituen idazle batengan iruditzen zait trampa, ez? Nik nire zalantzak ditut eta kritika egin diot gainera, Patriaren kalitate literariari buruz, baina nuke esango ere, errealitatearen faltsutze sistematikoa dena. Dauka sesgo bat, evidenteki, baina sesgoa daukaten bezala obra literario gehienek, baina igual gehiagikeria da hori esatea, ez? Eta gaina, iruditzen zait trampa ezin delako alderatu literatura periodistiko eta autoerrebindikatzailea, Kalbiba bezala, edo autobiografikoa, memorialistikoa, Intxaurrondoa dena bezala, hori izate dizuan bezala Jon Arretxeren torturak zenaren, torturak kontatzen dituena, hori, fikziozko lanekin, beste mota bateko, nolabaiteko literatura eta arazorako hurbilketa bat proposatzen dutenak, ez? Suarki fikziozkoa den guztia baztertu egin beharko litzateke alde horretatik, niri, en fin, 100 metro gizona bere bakardadea, bizialo martutene, adibidez, zergatik fikzioak dira eta gauzari buruz hitz egiten digute, eta batzutan oberto ulertzen ditugu halako gauzak fikzioak irakurtzen, eta ez nolabait artikulu historikoak edo soziologikoak edo periodistikoak irakurtzen baino, ez? Edo begira, zertzen duen Landergarrok eta erekin kritiko izan den euskal literatura, hain zuzen ere, etak bere, en fin, zueten behinbeitikoa aldarrikatu ospean, ez? 50 urteren ostean lortu dute azkenik eta garaitzea. Euskal intelektual zenbaitek goratu dute garaipena, Espainiarrena, ez? Guztiona baliz bezala. Ez diezadatela niri zakurretan sartu arren, ez dut egon nahi. Eta testuinguru honetan noski euskal literaturan, edo euskerazko literaturan, garaipen loriatxu horri letrak jarri nahi lizkioketen idazle konprometiturik bada. Casinello, general frankistaren zen planaren aplikazio poetikoa nahi baldin baduzu. Hau da, bertso bat okupatzaileari. En fin, euskal literatura Espainiar imperialisten konparsa bilakatuta. Bueno, en fin, neri hori, ez? En fin, Casinello, general frankistaren zen planaren aplikazio poetikoa. Imaginatzen dut zeinetan pensatzen ari da. Nik ordea alde horretatik
gauzaren fikzio, suarren aurrean idatzi dena aldarrikatu nahi nuke, eta horregatik eman dizuet nire zerrenda personal hori, ez guztia, argitaratu dira, gauza txarrak ere, baina defendatu nahi nuke bai kanpoko erasoetatik, Aranburukoenetatik adibidez, baina baita barrokoetatik ere, ez? Fikzioa, egiara hurbiltzeko beste tresna bat dela sinisten jarraitzen dudalako, eta hori, eta iruditzen zaidalako, hori, en fin, alako gauzak esatea, ez, hori, ez. Osa, kritikoa izan baldin bazera, etarekin zure literaturan, ari zera, zen planaren aplikazio poetiko bat egiten. Pues bueno, nik gainera nola pentsatzen dudan, hori, inkluso ideologikoki ados ez baldin bazaude egilearekin, lana ona baldin bada eta komunikatzen baldin badu pena merezi duela, ez nago honekin bat ere ados. Bai, ondo goaz edo ulertzen da, jarraitzen da, eta beste baterako bai? Bai, bueno. Bale. Ez dago Eider Rodríguez Irribarretxo agertzen den argazki bat ere munduan. Beste mito bat. Bueno, bakizue, Eider Rodríguez da azken urte hauetan gehien, en fin, nazioarteko den eta gehien laudatu den gure egiletako bat, gaina gauza oso zail bat eginez, batez ere ipuingintzan oinarrituta, ez dena bereziki biderik errezena hain zuzen ere, literatur munduan, ez Euskal Herrian, baina are gutxiago Espainian eta, en fin, munduan zehar, bidea irekitzeko. Horregatik oso idazle profesional gutxi aurkituko dituzue ipuingintzara dedikatzen direnak. Baina, naiz eta goraipamen horiek guztiak jaso, hartze dituzue bere argazkiak prentxan eta bar, eta hau aurkitzen duzu, edo hau, edo hau, edo hau, edo hau. Edo, en fin, hau da txio bat, en fin, Euskadi Saria 18an eman ziotenean bere komikiagatik, Julen Ribasen egin zuen, Julen Ribasekin egin zuen komikiarekin, begira, egia esan ez bakarrik bera, baizik eta beste guztiek ere nahiko aurpegi tristeak dauzkat, ez. Baina pixka sakontzen hasitan ikuste dut badaudela ez Irribarretxu egoteko motiboak, ez. Eta batez ere, hori, egon daitekela lotuta, bolo-bolo dabilen beste kontuaren, honetara etorri nahi nuen, txorradanen bitartez, eta esaten denean, en fin, emakumeak momentu honetan menderatu egiten dutela euskal literatura. Hau, izaten da, gizonezko idazle batzuk hori, juntatzen direnean, juntatzen garenean, koparen eta puroanen inguruan azkenean beti ateratzen den gai bat izaten da. Arrelako formulazioak entzutea, baztertuta gaude, bigarren maila batean gaude, ez daukagu zeregini, gure liburuak ez dira saltzen, irakurle guztiak emakumezkoak dira, en fin, irakurle femeninoak gehiengoa direla eta bakarrik emakumeak irakurtzen dituztela, edo igartza saria, idazle gaztei ematen zitzaiena, bakizu hori kendu indutela kafeko kontu guztiagatik, emakumeek bakarrik irabatzen dutela, halako gauzak entzuten dira. Jakina, hau guztia, konfiantzan esaten dizu, ezen gizonezkoak ez ditugu goza hauek oso zen esaten, por si acaso, zuzentasun politikoaren kontra ez aritzeko, Baina batzutan kolatzen dira batzuk, adibidez gure fikzioetan, hau adibidez novela, Iñaki Iraizizabalen politika zikina novela beltz motakoan, halako pasarte bat aurki daiteke, En fin, ez da bere, en fin, protagonismo narratzailearen emazteari buruz ari da, behin emakumeek idatzitako liburuak baino ez ote zituen irakurtzen galdetu eta harrituta begiratu zidan, ez, bera literatura ona irakurtzen saiatzen dela, gizakiek idatzitako kalidadezko literatura, baina nik liburuen idazleak nortzuk ziren begiratzen nion beti, Nuria Barrios, Uxue Palaza, Lynn Ullman, Samantha Schweblin, Virginie Despentes, Lorri Moore, Katisha Aguirre, en fin.
kontua da, adibidez. Egia alda Igartza saria egile gaztei zuzenduta dagoena emakumeek irabazten dutela nagusiki. Bueno, nik lehenengo aldiz prestatu nuenean hitzaldi hau, joan nintzen, eta ziren lehenengo 20 urteak sariarena, eta deskubritu nuen etzela horrela. Hau da, hasi nintzen 2017an, hau lehenengo bertsioa nahiko aldatuta, hitzaldi honen 2017an eman nuen, eta hau zen zerrenda. Eta zerrenda honetan, kontatzen baldin badituzue, emakumeak eta gizonezkoak, da 50% eksakto. Orduan ezin zen esan inondik ere emakumeek bakarrik irabazten zituztela, izan ere azkeneko urteetan batez ere gizonezkoak nagusitu egin ziren ikusten dezuen bezala. Egia da orduzkeroztik gauzak agian bai saria amaitu den arte, bakizu, kafek ematen zuelako eta Palestinarekin dagoen rollo guztiarekin azkeneko irabazleak uko egin zion eta saria momentu honetan dago beka dena, novela bat egiteko edo ipuin liburu bat egiteko baztertuta dagoena, baina ja hartzen baldin baditugu azkeneko urte hauetako zera guztiak ordun bai, egia bihurtu eginda emakumezkoek batez ere irabazi dutela eta orain portzentaiak egingo bagenitu askoz ere goitiagotik egongo lirateke. Baina bueno, niri ez zait bereziki grabe iruditzen, batez ere begiratzen baldin badu zer gertatzen den Euskadi sarietan. Hau da zerrenda, urte beretako Euskadi sariena, modernizatu zenetik, 98an, eta hauek dira irabazi duten emakumeek. Hau da, dia minoria aplastante bat, eta bueno, azkeneko urteetan ugaltzen joan dira, baina ikuste dezuen bezala, eta bueno, aurreko urteetako aurrehistoriako Euskadi saria sartuko bagenu, oraindik okerrago izango litzateke ez. Alde horretatik nik uste Igartzakoak, eta gaina orain suspenditu indute, balantza pixka bat baino ez duela orekatzen ez. Izan ere, Igartza sariak zerbait egin baldin badu, hitz jolasa baimentzen baldin bazai, da iragartzea, euskal literaturan gertatzen ari zen aldaketa generazionala, eta nola testu inguru horretan emakumeen kopurua ari da hurbiltzen jadanik produktorena, idazleena, gizonezko idazleena. Beida, hau da, egin dut estadistika bat, hartuta, bueno, narratiba eta poesia, liburuak, ez? En fin, saiakera sartuta pixka bat zailagoa zen, saiakera mota batzuk eta akademikoak eta desberdintzea, eta baina muestra bezala nik uste tendentzia nahiko ondo erakusten duena. Eta hau izango litzateke emakumezko idazleek idatzitako liburuen portzentaia euskarazkoak, 95etik 2010era. Eta ikuste duzuen bezala, 2010ean 25% inguruan zebilen. Hau da, laurden bat bakarrik produzitzen zen literatura, fikziozko literatura guztiarena idazten zuten emakumek, eta urte batzutan ikuste duzuen bezala, en fin, portzentaia hutsaren hurrengoa zen. Hau da, 24 arteko ibilbidea. Eta hemen ja nabaritzen da, bai, batez ere, hain zuzen ere 2010etik aurrera, gorakada nahiko esponentziala izan dela, naiz eta gora berak dauden. En fin, urte batetik bestera egon daitezken gora berak, azken finean argitaletxeen politikarekin eta zerikusia daukatenak horren efektua lehuntzeko bosturteka banatzen baldin baditugu argitarapena, ikusten da, tendentzia zein den eta batez ere hori, 2000 markadako bukaeratik goran zijoala eta momentu honetan, azkeneko bosturteko honetan, emakumezkoen liburuaren portzentaia 40% hau da, oraindik ez gaude berdintasunean, baina duela oso urte gutxi berdintasunetik oso urrun geunden, ez? Bueno, hauek helduen literaturari dagozkio, ja sartuko bagenu egin ditut, en fin, zundaketa batzuk eta haur eta gazte literatura sartuko bagenu, haindikan igoko litzateke gehiago portzentai hori emakumeena, ez? Hau da, oso gauza rezientea, oso berdintasunako joera
oraindik ez dena lortu, oso hurbilekoa da denboran, alde horretatik. Beraz, nondik etor daiteke emakume idazleen presentziaren inguruko sensazio exageratu hori gizonezko idazleen artean, edo askoren artean. Beldurragatik, gizonezkoi ordura arte ziurtatuta zeukaten espazio literaria murriztuko zaiela sentitzen dutelako mehatxu gisa, nik esango nuke, baietz, hortik badagoela zerbait, ez? Bestetik, momentu batean, naiz eta agian gutxiago izate horrek ematen ziren emakumezko idazle batzuei, hor zeuden gutxiei, ikusgarritasun ekstra bat, eta horrek agian ere, sensazio hori eman zezakeen. Adibidez, Eider Rodríguezek hain zuzen ere bere elkarrizketa idazlei egindako elkarrizketa liburuan azaltzen zuen bezala, bere ibilbide literarioa hitz egiterakoan, nola bera hasi zen, 80ko hamarkadan, 70ko hamarkadan jaietakoen barruan, kate baten barruan ikusten badu nere burua, izango litzateke emakume idazle idaukienez aurretik batzuk kateak iriki zituztelako, Amaia Lasak eta Arantxaurreta Bizkaiak eta hori buruzari da, eta horrek gero eman du aukera orain emakume gehiago egiteko. Bide horretan kokatzen dut nere burua. Igual jaio izan banintz beranduago ez nintzateken hain ezaguna izango emakume gehiago daudelako. Hau da, nolabait ikusgarritasun ekstra hori gutxiengo izateagatik. Hori izan daiteke beste arrazoi bat. Beste arrazoi bat okurritzen zaidana da, ez bakarrik idazletza, kritika ere feminizatuagoa, eta hori ere bolo-bolo, lehen Irasizabalen pasarte horretan, emakumeek bakarrik emakumeak irakurtzen dituzu eta bakarrik emakumeak kritikatzen dituzue. Honetan ere, joan naiz Armi Armako kritiketara eta egin dut azkeneko kritiken revisio bat, eta gogoratu, 2024an hori, fikziozko liburuen 93 inguru emakumezkoek idatzi argitaratu zituzten, eta hori ikusi dudana da, kritikatu ziren euskal liburu guztien 40% direla emakumeenak, zerrenda horretan agertzen diren kritika guztien artean 40% dira emakumeen liburuak, hau da, praktikamente hurbildu egiten da, argitaratuko liburuen ia portzentai berdina, naiz eta kritikari guztien artean egin da ere hori portzentaiak, kritikari guztien artean 47% ziren emakumeek. Baina honek zera adierazten digu, emakume horiek berdin kritikatzen dituztela gizonezkoen zein emakumezkoen liburuak. Beraz ez dago seskorik hor. Hau da, ez dirudi emakumeek batez ere edo bakarrik emakumeen liburuak kritikatzen dituztenik. Bide batez esan da, lehen aipatu dudan liburua berriro izpidera ekarri, Ibone Gainak 2005 arteko kritika hitz egiten zuenean, pentsa zazue zeintzuk ziren datuak. Orduan soilik, 9,9% ziren emakumeen liburuak kritikatutako guztien artean, hau da, lehen ikusi ditugun portzentaietatik oso hurbil, eta bakarrik 10% ziren kritikari guztien artean emakumezkoak. Gauzak asko aldatu egin dira, gaur egun, esate izan bezala, konparaketa egiteko 40% eta 47% izango litzateke. Horre guztiak, ez du esan nahi, jarrera protekzionistak defendatu behar direnik, nik behintzat defendatzen ditudanik emakumezkoen literaturari dagokionean. Itxaro Bordak adibidez, proposatzen zuen, euskal nobeletan pertsonaia femenino, aktibo eta positibo gehiago egon behar dutela, eta kritikatzen zuen, berdintasuna eta emakumeen arteko elkartasuna bultzatzen ez duten emakumezko pertsonaien presentzia, esate baterako. Eta nik alde horretatik gehiago nago Margaret Atwoodekin, lehen ere aipatu dudana, esaten zuena batzuetan emakume gaizto baten pertsonaia dela emakumezko idazle baten lumatik aterata dela gizonezko batenengandik literarioki interesgarriago suerta daitekela emakume eredugarri batena baino. Halako aldarrikapen protekzionistek ez diotela literaturari mesede handiegirik egiten. Edo duela urte batzuk ere, gogoratzen ez, nola, hain zuzen ere Deiako artikulu batean, Ana Urkizak proposatzen zuen
emakumeen liburuen kritika nolabait kuarentenan sartu bintzela, hobeto tratatu bat zela gutxiago zirenez, ezin zirela kritika negatiboak egin, eta hau lotzen dut lehen gure kritika onberegiarekin esaten nuenarekin, ez. Ni arlo horretan nahiko eszeptikoa naiz. Nik uste talentua nahiko berdintsu banatuta dagoela klase sozialen, generoen eta geografian zehar, ez? Eta gauza bera pentsatzen dut, ez? Bezala sexuen inguruan. Epertainera gizonezkoen eta emakumezkoen liburuen artean lan honen, erdipurdekoen eta txarren proportzioa nahiko antzekoa da. Hots, demagun, oso optimista izan da, maixulanen urteroko kopuru honeko bostekoa dela, oso optimista jartzen ari naiz. Eta gure literaturan hori, 100 liburu fikziozko argitaratu egiten direla urtero gutxi bera. Esan dezagun, azkeneko datuak begiratuta, 55 gizonezkoena eta 55 emakumezkoena. Horrek esan nahi du gizonezkoen 2,75 liburu izango direla maixulanak guztien artean, eta 2,25 emakumeenak. Hots, edo 3 edo 2, edo 2 eta 3, baina nek ez bat eta 4. Esate duan bezala, talentua nik uste nahiko berdintxu banatuta dagoela gizartean zehar. Hau da, behar dena, eta gertatzen ari dena izan ere da, emakumeek idatzitako literatur lanen kopurua igo egin behar dela, onditu egin behar dela. Erdi eta erdi izan arte, edo, en fin, nolabait portzentaiak aldatu arte, zeren kantitatea da kalitatearen berme ziurrena eta segurasko bakarra. Eta soilik horrela utziko dio, orain dela gutxira arte behintzat gertatu den bezala, emakume literatura salbuespen izateari, bitxikeria bat, ikusgarritasunezko salbuespeneko bat, eta bihurtuko da zerbait orokorrean. Eta helburu hori lortzeko iruditzen zait protekzionismo hori, idazle batzuek eta proposatu izan dutena kalte gehiago egiten duela onura baino. Edo nola ere, nik uste dut Eider Rodriguezen idazleen gorputzak saiakera irakurrita neurri batean badakidala zergatik zaila gertatuko zaigun sari piloa irabazita ere oso irribarretxu ikustea argazki batean. Ez dakit ezagutzen dezuen liburua, oso interesgarria da. Hemen da liburu bat zeinetan hori, belaunaldi ezberdinetako emakumei elkarrizketak eginez, hain zuzen ere, pairatu duten bazterketa eta izan dituzten zailtasunak eta bide literarioa nola egin duten kontatzen duten, Arantxoreta Bizkaia, Laura Mintegi, Mirena Gormea, Carmela Jaio eta Uxu Alberdi, belaunaldi desberdinak. Eta, bueno, idazle bihurtzeko eta izateko izan dituzten esperientze, zailtasunez eta abarrez, hitz egiten duten duena. Eta bertan, galdera rekurrente bat da, gizartearen aurrean, prentxaren aurrean nola aurkezten diren, emakumezkoak eta gaiak ardura diolako, ez. Eta hauxe da ondorioetan dioena Eider Rodriguezek, ez. Denek aipatu dute argazki saioetan sentitu izan ohi duten tensio, ez. Idazlek beraiek kontrolatu nahi dute, emango duten irudia eta ez alderantziz. Jaiok eta Alberdik behin baino gehiagotan aipatu dute irri egiteko argazkilarien eskaera. Argi daukate gizonezko idazle bati eskatuko ez lioketen zerbait dela. Denik hau irakurrita, alako epifania bat izan nuen, zeneri egia da inoiz ez didatela eskatu, argazki saioetan, liburu bat aurkezten dudanean, irribarre egiteko. Hor gaina hobetxi egiten da horrela, postura interesgarriak jartzearena. Eta emakumezkoek ordea irribarre egin behar dute. Orduan, iruditzen zait ziurrenik jarrera politiko bat dela. Eider Rodriguezek hautatu egiten duena, hain zuzen ere horrei kontra egiteko eta argazkietan ez bereziki atsegin edo irribarretxu agertzea. Baina, bueno, nik uste gauzak aldatzen ari direla, zorionez. Hau da berritasuna sartu dudana hemen. Bueno, berritasuna ez da bakarrik, estadistikak berriro egin ditut, eta kuadroak, eta noski. Azkeneko argazki batzuetan egia da. Horregatik hau kendu beharko dut, seguru asko, hurrengo emanaldietan. Geroz eta irribarretsuago agertu izan dela, Eider Rodriguez. Begida adibidez, Xabier Lete beka jasotzean egin zioten argazkia. Hemen jasi da pixka bat irribarre egiten. Eta nahu harritzen, kontutan hartuta, zenbatekoa den, saria, uneko
30.000 eurotakoa. Nik ere irribarre ingo nuke, eskatu gabe ere. En fin. Eta gaina honekin gogoratu naiz, duela gutxiz, ez dakit, iskanbila pixka bat egon da erdarazko literaturaren munduan, Aena sari literarioa dela, bihurtu egin dena derrepentean, berria izan da ere, Espainiako sari literario hobekien ordaindutakoa, €1.000.000 eman dute, lehenengo edizioa, eta eman diote, lehen, hain zuzen ere Irazizabalen testu horretan agertzen zen Samantha Schweblin argentinarrari, gaina ipuin liburu batengatik, eta ezagutuko duzu segurazko askok, baina da oso idazle ona, argentinarra, en fin, ipuinak batez ere idazten dituenak, novelaren bat ere bai, hau ipuin liburu batengatik eman diote, eta beira txioarekin aurkitu egin nintzen aurten izan da, el premio ha logrado algo insólito que quizás solo por eso justifique su existencia, hacer sonreír a Samantha Schweblin. Eta, gaina itxura eta guzti behiratzen baldin baduzu, idorri dezen, belaunaldikidea da, eta oso ipuinlaria ere bai, eta gainera, lagunak dira, hau da, Schweblin etortzen denean Euskal Herrira norekin juntatzen dute, adibidez Literaktumen 2015ean, Ider Rodriguezekin, en fin, dena dago lotuta. Ordu bete noa. Bale, azkenekoa, 5. Euskal idazleen bizitzak ikaragarri interesgarriak eta pasionanteak dira. Eta, hori emango luke aitzera, ez dakit, eta literatura erakurtzen baldin bazua, konturatuko zinen azkeneko 10-15 urte hauetan autobiografismoa eta autofikzioa deitzen den hori geroz eta bolada handiagoan jarri dela, ez bakarrik euskal literaturan, evidenteki, inguruko literatura guztietan demostratzen duena euskal literatura dagoela, hain zuzen ere, literatura universalaren hildo berean sartuta. Agian duela 50 urte zingo genuke hori esan, baina gaur egun onerako eta txarrerako hori daukagu, Kermenoren Bilbao, New York Bilbao, edo Izurden aurreko bizitza, nonbera agertu egiten da ere bai, edo Alaine Agirreren praktikamente, en fin, literatura guztia da autobiografiko, autofikziozkoa, Uxu Alberdiren etero, hainbeste iskanbila sortu duen hain zuzen ere horregatik azkeneko denboraldian, Asier Larretxearen guztia urruntzen da, azken alditko liburuetako bat hartzeko, Asier Larretxearen liburu gehienak, poesia edo prosa eta egiten dutenan ikaragarri autobiografikoak dira, edo Ider Rodriguezen lehenengo novela, da, en fin, guztiz autobiografikoa, esate baterako, edo inkluso gauza ja kuriosoak gertatzen ari dira, Antxina Mendizabalek atera duen azkeneko liburua, Katona da autobiografikoa, baina realismo magikoaren galbaetik pasatutakoa, oso gauza bitxia dena, edo Jose Agustin Arrietaren memoria liburua, palinzestoa, en fin, totxo bat, edo Aneles Arrigarteren beste zerbait, autobiografikotik asko daukana, baina inkluso fikziozkoak diren liburuetan, Bernardo Datxagaren azkenekoan bezala, Enarak bezala, azkeneko orrialdetan bere familia guztia agertu egiten da, izen abizen eta kejatzen da erleak ze gutxi saldu egin duen, eta hau da, bere gauza autobiografiko bat sartzen du, fikzio batean, edo Amorante Frantsesa, fikziozko lan bat dena, poema bat novela bihurtuta, hori, en fin, gertakari fiktizio suposatzen da baten inguruan, baina azkenean, Miren Angolmeabek oso literatura autobiografikoa egiten duena, ezin du aguantatu eta bere burua ere sartzen du liburuan eta bereri gertatu zaizkion gauzak, ez? Neri pixkata, hasi nintzen irakurtzen dio, bada zerbait non ez duen bere burua zitzen, baina azkenean hitz egiten du bere buruaz ere, bai. Hau guztia, soilik 2015 eta 25 arteko narratiba edo lanak sartuz, poesia sartuko bagenu, non, en fin, poetek batez ere beren burueri buruz hitz egiten dute, baina hori niri ezitzaren oso grabe iruditzen zen, nola, inork ez duen poesia irakurtzen, baina niretzako fikzioaren gainbera, salagarri hori salatzen du honek guztiak, batzuk esatu du baietz. Eta hain zuzen hemen dator autopropaganda saio, horregatik egin nahi nuen puntu bat gehiago gutxienez.
nire euskal literaturaren alde eta kontra liburuan, hain zuzen ere daukat, zenbait testu, baina batez ere manifestu bat, autobiografismoaren kontra. Hau da liburua, liburu dendarik onenetan aurkituko duzuena. Eta atera nuenean, Paco Aristik atera zuen artikulu bat, hortzadan, horretan hain zuzen ere, nun hori buruz hitz egiten zuen, bizitza interesgarriak deitzen zena, eta non hain zuzen ere nere autobiografismoaren kondena horri aurre egiten baitzion. Batzuei bai tokatzen zaigu kritika txarrak pairatzea noizean behin, oso gutxiei. Eta han besteak beste zioen, esaten nuenean, nire argudioetako bat da, en fin, ez eta Foster Wallace, Roberto Bolañok esaten zuen. Ni ez nago literatura autobiografikoaren kontra, baina beti ere idazten duenak bere zakila 30 zentimetro baino gehiagokoa baldin bada. Ez hau da, zerbait extraordinarioa baldin badu bere bizitzak, oso modu matxunoan esan da, ados dago, zerbait extraordinarioa baldin bada, baina idazle gehienen bizitzak ez dira extraordinarioak eta alde horretatik iruditzen zitzaidan gehiegizko joera bat, ez autobiografismoa erabiltzera. Eta horri honela erantzuten zion Paco Aristik, ez. Nago zalduak hori esatean burutu duela idazleok maiz burutzen dugun akatsa. Norbanako ni izat batetik hitzein ordez gu maiestatiko eta ordezkatzailea erabiltzea kolektibo baten eredu bagina bezala. Alegia, baliteke zalduaren bizitza, emozio handirik gabeko egunen joaitea izatea lana etxea, baina gure idazleen artean errepaso labur bat aski genuke zalduaren eguna nodinoak aize garaitzeko. Eta zaska honen ondoren, Euskal idazleen, artikuluan Euskal idazleen bizitza superinteresgarrien zerrenda aletzen zuen Aristik, Ramon Maderaretik hasita eta Andu Lertxundiren ganaino, daukala bizitza trepidante bat, dakizuen bezala. En fin, zein literaturak dauka munduan beresta igo duen poeta bat, Juan Ramon Madariaga bezala? Izaldu izango zer kontatu ederrik espedizioiei buruz atarikoaz eta ondorengoaz. Eberesta, praktikamente ja mundu zuetako asko, segura asko, igo intzeratena, ze hori, en fin, ematen du jadanik, hori, en fin, bidaia agentzia bat, eberestare igotzea. Adibidez, Arkaitzkanok ere, gazte izateari uzten ari den honetan, ja bide batez, sartzen diogu pixka bat, badu zer kontatua. Anstezina zait, Arzaken egin zuen afaria Enrique Vilamatasekin El Diario Baskoren kontura eta Jamari Arzak Vilamatasi galdezka. ¿Qué tal el concierto? Vilamatas idazleari alegia. Anekdota graziosoa iruditzen zaidana, baina ez zaidana iruditzen Arkaitzkanoren bizitza bereziki trepidantea denik demostratzen duenik. Edo ondoren, Joseba Sarrionen diren bizitza ez alda maisu lan bat idazteko modukoa. Idatzi du. Kirmen Uribek, Mariasun Landak, Arantxa Horreta Bizkaiak ezagutu nahi nituzken bizitzak izan dituzte. Eta zutabe labur honetara ekar ezin litezkeen beste asko daude, asko kontatzeko dutenak, edo homosexualitateaz hitz egin dezaketenak, prostituzioaz, drogaz. Nik uste bizitza trepidantei buruzko oso irudi otxenteroa daukala, ez... Paco Aristik, ez. Nik sentitzen dut, baina Zaizar Bitoriak defendatu bezala jarraitzen dut pensatzen egia esateko modu eraginkorrena askotan fikzioa dela, fikzioan babestea hain zuzen ere. Eta idazleek duten, egin behar nagusia bizipenak bizipen, bere idazmaiaren aurrean esertzea dela, bereziki apasionantea ez dena berez, ez. Horregatik konturatuko zineten, baina idazleen pelikulak egiten dinez, liburuzko pelikulak, biopikak egiten dinean, normalean ez dute gehi funtzionatzen, idazleek egiten dutena ez da bereziki sinematografikoa, salbu eta hori, ez, bizitza bereziki trepidantea izan ez baduzu, batzuek izan dituztenak.
espreseski aristiren, zerrendako askok, ez? Paradoja bada, idazleak bizitza benetan apasionantea badu, seinale ordu nahikoa ez duela pasatzen idazmailearen aurrean. Eta ni naiz gehiago, 189 transpirazia eskolakoa, ez? Badakizue, hori, genialtasuna 100 inspirazioa da, eta 189an lana, transpirazioa, aforismoa famatua, gero joan naiz bilatzean horrena den, eta batzutan agertzen da Beethovenena da, beste batzutan Edisonena da, segurazko ez da inorena, baizik eta, norbait anonimoarena. John Irvingek, novelagileak, badakizue, las reglas de la casa de la sidra, eta hori bat esaten zuen, idazle txar bada bizitza duena obra baino interesgarriago. Eta hau guztia gaina maiz literatura autobiografiko egi horren praktikarekin batera doan beste joera edo keria bat albo batera utzi gabe, eta da idazkeraren eragin autosendatzailea aldarrikatzen duten idazleena. Alain Agirrek adibidez. Niretzat liburu hau idaztea desinfektatze fotrezu bat izan da. Batetik barrura begiratzea izan da, zauria, halako, literatura autosendatze publiko bat bezala, alegia. Baina ez bakarrik berak, Mantil Bidaurrek adibidez, bere liburu, lehenengo poema liburuaren aurkezpenean, prozesu terapeutiko baten bitartean sortutako liburua da, eta zentzu horretan niretzako balio terapeutikoa izan du liburuaren idazketak. Bertan ageri diren gauza asko kanporatu behar nituela uste dut, norbait onartu eta gainditu ahal izateko. Ondo iruditzen zait, baina ez bakarrik literaturan, musikan ere, nire helburua ez da abesti onak egitea, baizik eta sentimenduak kudeatzea terapia moduan. Nola ez dela abesti onak egitea. Bigarren plano batean sartzen da produktu hon bat egitea. Kontua baldin bada autosendatzea, berdin gorde zenezaken kajoi batean idatzitakoa. Eta berdin autosendatuko zineteka, baina gaina enpeinatu egiten zera argitaratzen. Bueno, takit. Ni horretan, nago Feliz Ovejero filosofoarekin, berak esaten du arteetan, eta hemen arte guztiak esaten dena literatura sartuko nukenik, norberaren burua gauzatzea ez da helburua, baizik eta helburu baten atzetik joatearen eta lortzearen ondorio bat izatekotan, zoriontasuna bezala. Autorealizazioa eta zoriontasuna saieska konkistatzen dira, albotik konkistatzen dira, konkistatzen direnean beste gauza batzuen atzetik gabiltzanean, zoriontasunetik edo autorealizazioetik desberdinak direnak. Alegin bat errematatzen tematzen naiz, eta azpiproduktu gisa lortzen dudanean autoerrealizatzen naiz. Nik bilatzen dudana, bilatu dezakedan bakarra, eta zorionez lortu nuena obra hon bat zen. Ez autoerrealizazioa edo zoriontasuna. Neren burua ez da zoriontasunerako tresna, iristen dena, iristen baldaba, loa egunaren amaieran iristen den bezala. Oso metafora polita iruditzen zaidana. Eta horiek dira nire ustez autolaguntzazko autobiografismo gisa bataiatu dudanaren bi arrisku nagusiak. Obra bigarren mailan batean ustea, norbere burua, sendak eta autorrealizazioa lehenengo planoan jartzeko. Eta beste arriskoa da egia literarioa zaztea. Zen Foster Wallaceek esaten zuen bezala, zerbait benetan gertatu izanak ez du bihurtzen derrigorrez literatura on. Eta beste bat, Virginia Woolfena kasu honetan, egiak ez dauka literaturarekin inolako erlaziorik. Edo Rutu modan, marrazkilari israeldarrak, fikzioarekin batzuetan gauza zintzoagoak kontatu ditzakezu errealitatea kontatzen duzunean baino. Komiki periodistikoa jarduera politikoa da berez, zure iritzia eman behar duzu. Eta nik ez dut uste nire iritzia horren importantea denik. Toni Morrisonek, idazle estatu batuarrak aldarrikatu zuena. Egia da jendeak errespetu bitxi bat erakusten duela bizipen gisa orkestutakoarekin. Horregatik hainbeste pelikula dira basada en esos hechos reales, eta honekin ematen du beste zerbait ikusten ari gerela. Novela honek irauten dutela sinisten dut ordea, eta irudimena askoz ere adierazgarriagoa izan daitekela reality show bat baino. Baina buka dezadan ohar optimista batekin onartuz,
arrisku handiak dituela uste dudan arren, posible dela literatura autobiografiko on bat egitea noski. Beti ere pentsatzen dut Jorge Carrionen berme hau aplikatuz gero. Haren niaren politiketan lehenengo pertsonak abiapuntu izan behar du, ez helmuga. Eta honekin utziko du beste egun baterako. Bale, eskerrik asko. Eta galderarik baldin baduzu eta hau da momentua. Inkluso kritikarik, inkluso kritika txarrak, onartzen ditut. Pako Aristik egin zidanaren ondoren presna dodo zer gauza jasotzeko. Bai, badaukagu galderarik? Bai? Ez dugu? Ez? Bai. Euskal literaturan 80ko hamarkadan hasieran, Torrealdaik argitaratzen dau Euskal idazleak gaur. Eta ez dituk asaltzen pot bandakoak. Ez dituk asaltzen Atxaga, ez duk asaltzen Sarrionen dia. Ordan, oin balda olako zeik, anfan terriblerik. Zagot, izkutuan dabiltzenak, edo kontestateari hogadienak, edo estinak asaltzen zuen, ez dakinik. Ez dakit, igual filosofia mailan ikusten donik, talde gaztiek, provokatzaileak, garai batean honek ziren bezala, ez? Orduan, ez dakit, dauen, ez dauen, dana dauia sistema baten barruan, sariketa baten barruan, ez dakit, nola ikusten duzu hori? Nik uste dut gaur egun zailagoa dela, ez? Nolabait, hain zuzen ere, garai horretan gertatzen zena zen, Euskal literatura oraindik instituzionalizatzen ari zela. Eta hain zuzen ere hori da, ez? Normalean, ordura arte askoz ere esparru irekiago bat zen Euskal literaturarena, eta alde horretatik disidentzia egitea, ze orduan zen aurre egitea, batez ere nori aurre egiten zitzaion. Orduan Euskal literatura nagusi ziren apaizei, batez ere. Orduan, onartu beharko da, garai horretan nolabait disidentzia izatea askoz ere errezagoa zena. Gero instituzionalizatu egin da, etorri da autonomia ez bakarrik literarioa, baizik eta politikoa, eta alde horretatik zailagoa da. Hombre, nik uste badaudela esparru batzuk zeinetan, agian azken urte hauetan ez da egon horrelako nolabait kontestaziorik eta bar, baina adibidez, helen aipatu egin dut Danele Sarriugart eta hor dagoen taldea, edo inkluso hizkuntza mailan erreindikatzen ari diren kontu batzuk euskera bastarta bezalakoak, Miren Amurizanen playbacken gertatu den bezala. Hor badauden ikuste zantzu batzuk, ez dut esango iraultzarenak, baina bai matxinadarenak. Eta badaude talde txiki batzuk, oso literatura politikoa egiten ari direnak, harinez pentsatzen adibidez Gasteiz inguruan mugitzen den banda bezalako batean, fanzine bat, hain zuzen ere potx bandak egiten zuen bezala, eta fanzineak desagertuta zeuden euskal literaturarik aspaldi eta berriro sortu indute, seinale alde batetik, belaunaldi gazteak atzetik datozenak, gazteenak, orain hogeita bost urte inguruan daudenak, buxadura bat aurkitzen dutela sistema literarioan, eta, lehen ohikoa zen, Arkaitzkano eta haue guztiak noiz hasi ziren argitaratzen, 20 urte eskasekin eta bar, eta orain alde horretatik zailago daukatenak, eta beste bide batzuk bilatzen ari direnak horri aurre egiteko. Gertatzen dena,
Claro, fanzine batek daukan zabalkuntza gaur egungo testu inguru mediatikoan, ez? Hor nik uste, duela 10 urte esango nizuke instituzionalizazioa nagusi zela, baina iruditzen zain momentu honetan ari direla mugitzen gauza batzuk. Ze puntutara, baina ez dut uste iraultza handi bat egingo dutenik, atxak eta bar egin zuten bezala, orduan iraultza bat egitea askoz ere errezagoa zelako, zegoen testu inguruagatik, baina bai matxinadatxo batzuk ari dira pizten. Gertatzen da ikusi behar dugu horrek ze ibilbide izango duen. Azkenean bakarrik denborak esango dizu. Lubaki banda sortu egin zenean, hartzen duzu zerrenda sortuko, eta batzuk gelditu egin dira dudarik gabe. Arkaitz kano izango litzateke horren adibideren nabarmenena, baina ezten duzu zerrenda guztia, eta horietako gehienak nolabait literatur mundutik desagertu egin dira. Behar dugu perspektiba historikoa ikusteko benetan, baina iruditzen zaiz zerbait mugitzen ari dela. Bueno, eskerrik asko, Iban. Nire galdera, apur bat esan gabe, garatu gabe utzi duzun puntu horrekin lotuta, euskal literaturan liburu gehiagi argaitaratzen da, ipintzen bor, eta beti esaten da, iaia irakurle, baino idazle gehiago dagoela, hori dela euskal literaturaren arazo nagusia, eta ez dakit, laburtuta igual hor esan behar zen duna nola ikusten duzu? Ez, nik oso laburtuta, batzutan daukazu impresiori, baina ez da bakarrik euskal literaturen kontu bat. Horretan ere homologatuta gaude. Eta atera behar nuen diapositibetako bat zen, El Paisen argitaratutako artikulu bat, non esatera kontua da, Espainieraz argitaratzen diren liburu gehienak, ere, liburu dendetako zirkuitoa, este batzuetan egin ondoren, ez dute apenas libururik ere sartzen. Beraz, daukagu, Espainiar literaturak duen, eta gaina zifrak ateratzen ditut, eta, nolabait, irakurle potentzial bakoitzeko liburu kopurua oso antzekoa da. Asko argitaratzen da Espainian, ere bai, baina ezke da, imprenta sortu egin zenetik, eta Venezian poltsikoko liburuak egiten hasi zirenetik 16. mendean, da argitaletxe sisteman, azken finean, arazoa ez da literatura, baizik eta kapitalismoa, nolabait, lehenengo sektore kapitalistenetako bat izan zen liburuarena. Eta nolabait, liburuen produkzio industriala hasi zen momentutik, 16. mendean, dauzkagu gainprodukzio krisiak, beti. Horretan ez gera ezberdinak, ez? Eta nahi, eta egia da, ez? Horrein abundantzia bat dago, baina esportatzen dugu gure produktuaren zati bat, eta bai, koinziditu du, batez ere gazten artean, irakurzaletasuna murrizten ari den garai batekin. Hori egia da. Eta hor badago problema bat, esate izuan bezala, ez da guk bakarrik duen problema bat, eta Espainiak duena, baina ere gehiago Frantziak, Britania handiak eta Espainian behintzat, orain dela gutxira arte, baina oso zifra bajuetatik irteten ari zelako, analfabetismo handia ondelako Espainian duela historikoki gutxira arte, zifrak igotzen joan dira. Frantzian eta lan, askoz ere arduratuago daude, zean irakurketa mailako oso altuak ziren, eta asko nabaritzen ari dira, hori ez, 45 urtetik bera, ze gertatzen ari den irakurketarekin, ez. Orduan, alde horretatik ez nago gehiago preokupatzen, zeren eta mundu guztiarekin konpartitzen dugun arazo bada, eta hori ez. Eta ero, nahi pixka bat amorru ematen didana da, alakoak esaten dituztenak, liburu gehiegi argitaratzen direla, izaten gerala gu, idazleok. Eta ez dut, liburu gehiagi, ari zean esaten da, beste guztiak ari direla gehiagi argitaratzen, zezuk ez diozu guzten argitaratzeari. Orduan, esan nahi, ez bazaude prest, 40 aldi bat egiteko zure produkzioan, ezin dezu esan. Eta gaina, lehen aipatu dudana emakumezkoen literaturari buruz. Niretzako kalidadaren bermea da kantidadea.
Orduan, alde horretatik, zenbat eta gehiago produzitzen den, hobeto, zenbat eta liburu gehiago da den, orduan eta kalidade handiago izango dugu, kalidadezko liburu gehiago, ez? Eta, bueno, pixkat brometan nire konklusioa zen, lortu behar degula euskal irakurle guztiak idazle bihurtzea. Azkenean, nolabait euskal literatura gehien irakurtzen dugunak, gera idazleok, arerioa, lehiakidea bijilatzeko sikiera, zeinarekin guztiok idazle bihurtuko bagina, arazoa konponduko litzateke. Superabundantzia batean litzateke, baina askoz ere gehiago irakurriko genuke. Bueno, bezidik? 11:30 da, badira 11:30, eskerrik asko Iban, eta hurrengorako geratu zaizu zerrendan zerbait. Eskerrik asko zuei.